Hemen gaude beste behin bueno, udalari adierazteko ba ez gaudela konforme ez Iruñeko aurreskoletan egiten ari direnarekin, ez? Atzera bota zuten orain dela urte batzuk lau eskola, bueno, bai, euskaraz jarri izana eta berriz atzera bota zuten lehengo egoerara itzularazi edo okerragora esango genuke. Eta horretaz gain hori nahikoa ez eta asmatu dute bueno, eredu hizkuntza eredu berri bat, batetik hasi ziren erdera eta ingelesa eredua asmatu dute eta orain euskara ingelesarekin. Hori erabaki politiko bat izan da, planifikaziorik gabe egindako kontua izan da, adituen iritzirik gabe, zuzendari eta hezitzaileen borondatearen kontra, aurren beharrak eta interesak aintzat hartu gabe. Horrekin ados ez gaudela esateko, euskarak murgiltze eredua behar duela, gainera esaten digute, bueno, elkarbizitzaren mesedetan egindako planteamentua dela hau, ez? Pues euskaldunok elkarbizitza oztopatuko bagenu bezala, ez? Euskaraz egiteagatik, euskaraz bizi lan eta ikasi nahi izateagatik.